Irailaren 18an, Bortziretako hainbat eragile eta herritar bera landetara hurbildu ziren. Bertan, euskararen plan estrategikoaren erronkei buruz gogoeta egiteko. Saio honek hainbat atal izan zituen. Lehendabiziko, aurreko planaren balorazioa aztertu genuen. Ondotik, herritarrek betetako galdetegiaren emaitzak ikusi genituen. Behin informazio osoa bilduta eta motorrak aktibatuta, talde dinamikei ekin genien. Planeko ildo eta arloak kontuan izanik, partaideek erronkak identifikatu zituzten. Ekarpen agitz interesgarriak jaso genituen, eta hauek planean txertatuko ditugu. Herritarrek modu aktiboan parte hartu zuten eta giro honean aritu ginen lanean. Baina gure bidea ez da hemen bukatuko. 2021an ere, gogoeta prozesu bat aurreikusi dugu, euskalgintzaren antolaketari buruz hausnartzeko.